Aske geratu dira Higiezinen agentzietan egindako pintaketenkari atzo jendarmeek atxilotu zituzten 4 gazte senpertarrak. Arratsaldeon ikusentzuleak eta gaurkoan Patxa plazara joanen gara, Baionako besta alternatiboak itzuliko baitira 2 urteko etenaldiaren ostean. Eta larunbatuntan Biarritzen eginen den Gay Pride edo harrotasunaren besta ere aurkeztuko dizuegu. Urtero legez, LGTBI kolektiboaren eskubideen errespetua aldarrikatuko dute. Asteazken goizean jendarmeek atxilotu zituzten 4 gazte senpertarrak aske geratu ziren bart egunaren amaieran. Jendetza bildu zen herriko etxaren aitzinean utz gazteria bakean errepresiorik ez atxilotuak askatu lemapean. Elkarretaratzaren ondotik 300 lagun inguruk manifestazioa egin zuten Senpereko karriketan. Atxiloketek martxoan Lapurdiko herriko Higiezin agentzietan agertu ziren pintaketekin dute lotura. Gehienetan Euskal Herria ez da salgai mezua agertzen zela gogoratu behar da, hain zuzen, jendarmeriak Higiezin agentzietan pintaketak egitea egozten die, gaizkile taldeko kide izatea eta heriotza mehatxuak egitea. Apirilean bertan beste 4 gazte atxilotu zituen poliziak Azparnen, Itsasun eta Bordelen, egunean bertan aske utzi zituzten kargurik gabe. Martxoaren amaieran Senpereko Higiezin agentzietan pintaketak agertu ziren eta ondorioz 10 bat salaketa aurkeztuak izan ziren. Higiezin agentzia gehienek pintaketak ez ezabatzeko autua hartu zuten. Iñaki Etxaniz 4. hautesbarrutiko diputatu berriak hartu du jada Asamblea Nazionaleko akta. Lasalen ordezko hartu du hautesbarruti Eusko Biarnesean. Lehen aldiz, ezkerrari diputatu bat emanez barruti honetan sozialistekin taldeko argazkian ikusi dugu jada Parisen. 89 boz eskasengatik gailendu zitzaion Anik Trundai makronistari 28 urteko Oloroeko gaztea. À travailler, j'ai dit dimanche que je serai un député de combat, ça commence aujourd'hui. Diputatu borrokalaria izanen naiz gaurtik hasita. Bake prozesua, tokiko hizkuntzak, euskara eta biarnesa eta gure osasun sistema besteak beste Oloroeko ospitalea defendatuko dut. Bake prozesuaren karietara, behin gobernu berria martxan jartzen denean, hitzordua eskatuko dut Justizia Ministerioarekin, bake bidearekin batera prozesua sustatzeko gaur egun blokeatuta dagoelako eta gizarte zibilak estatuaren partetik keinu azkar bat espero du. C'est toujours pas engagé dans ce processus de paix-là. Ofizialki, jakinarazten dizuegu 3 urteren ondotik, Baionako bestak Patxa plazan ospatuko ditugula iriz eta izerdiz. Baionako gazte asanbladak iragarri bezala, Baionako besta alternatiboak Patxa plazara itzuliko dira uztailaren 27an 2 urteko etenaren ondotik. Baionako gazte asanbladak dioenez ez du bat egiten Baionako besten ereduarekin eta hori dela eta alternatibak proposatu eta ardatz zehatz batzuk jorratuko dituzte. Horien artean euskarari merezitako lekua eskaini nahi diote. Euskal kulturaren ardatz nagusia edo zutabe nagusia euskara da, eta pentsatzen dugu Baionako bestetan ezinbesteko dela euskarak merezi duen leku izatea, eta beraz leku hori eskaintzen dugu Patxa plazan, eta guk aldarrikatzen duguna da gure besta eredua Patxan duguna zabaltzea Baionako besta guztietan. Beste herrikoiak izateaz gain feministak ere izanen direla gaineratu dute arduradunek. Baionako festak jendez beteriko festak direlako, alkoholez beteak ere, eta beraz eraso sexistak izateko leku aproposa da, errango nuke. Eta hori kontsideratzen dugu antolatzaileek ez dute aski kontsideratzen. Eta beraz guk protokola plantan ezartzen dugu, bai lekuko elkarteekin, bai guk. Eta beraz eraso sexistak ez ditugu onartzen gure Baionako festa alternatiboetan. Besten sarrera ordaintzeko izpirituarekin ez dator bat asanblada, besta eskuragarriak proposatu nahi dituelako. Nahi ditugu festa eskuragarri batzuk, herri guztiarentzat, eta hor den eredua pagarazi sartzea edo presio emendakete guzti hauekin ez dugu bat egiten eredu horrekin, eta beraz guk merke proposatzen ditugu gure garagardoak eta edariak, orokorrean, eta gure kontzertuak urrurik proposatzen ditugu.
Gazteak kontziente dira ezagutzen duten besteen ereduak kutsadura masibo eragiten duela. Hori dela eta urtez urte aztarna ekologikoa murrizteko engainamendua hartu dute. Ari gira geraztakiago lantzen pixkanaka, bainako festak eredu ekologistago baten gana eramateko estrategia bat eramaten gira. Eta beraz guk aspalditik erabaki dugu lekuko ornitzaileekin lan egitea, lekuko musikataldeekin ere, eta horrek kutsadura gutxiago eragiten du. Baina hor pausu berri bat ematen dugu, apainketa mailan saiatuko gira ondarkin geroz eta gutxiago eragiten, beraz berri erabilgarriak diren materialak erabiltzen urtez urte, eta ondorioz albezain bat ondarkinak mugiztuz. Baionako bestak abiatzeko hilabete inguru falta den arren programazioaren edukia aurreratu du Gazteak. Izanen dira beraz euskal musika taldeak, adibidez Odei Raperoa edo Kilimak taldea eta beste hainbat. Beraz euskal musika programazio bat izanen da, euskal kultura programazio bat, Gaia elkarteak proposatuko ditu herri kirolak ere, ostigunean. Eta igandean, adibidez, Presonaldeko eguna denez, Nat eta Watson izanen dira kantuz, Presonaldeko bazkari bat antolatuko da, beraz lekuko edo Euskal Herriko edo Ipar Euskal Herriko edo Baionako jendeak etxean sentitzeko parada izanen du Baionako bestetan. Aurten berriz ere Baionako Patxa plazak herritik eta herriarentzat antolatutako bestak errezebituko ditu. Lebazkoz elkarteak Gay Pride edo arrotasunaren martxa antolatu du larun baterako Miarritzen. Egun osoko egitaragua gure arrotasunek ez dute mugarik lemapean iraganen da. Urtero bezala ekimenaren helburua LGTBI komunitatearen eskubideen errespetua aldarrikatzea izango da. Nous considérons qu'il y a Kontsideratzen dugu beharrezkoa dela azpimarratzea mugak existitzen direla. Muga horiek pentsaeretan izan daitezke. Baina mugak daude ere trantsizioan dauden pertsonak laguntzerako momentuan. La prise en charge dans les transitions. Erabateko berdintasuna urrun dagoela uste du Lebazkoz elkarteak. Oraindik ere lesbiana, gay, bisexualak edo transexualek erasoak pairatzen dituztelako. L'augmentation des actes LGBTophobes LGTBI kolektiboaren kontrako erasoen gorakadak mobilizatzea bultzatzen gaitu. Ezkorrak garenaren sentsazio eman dezaka, baina sentsazio horrek mobilizatzea bultzatzen gaitu. Eta erakusten digu oraindik ere ikusgarritasuna eman behar diogula arazo honi. Eskubideak ditugu eta nahi ditugu gure askatasunak errespetatuak izatea. Gaur egun legeak oraindik ere oztopoan hitz ematen dizkio LGTBI komunitateari. Transexualek aur bat adoptatzeko zailtasunaz ari da Lebazkozeko kidea. La réglementation, les habitudes, les traditions imposent un certain... Legediak edo ohiturek irizpide batzuk inposatzen dituzte. Pertsona horiek beren gorpua nahi duten bezala erabil dezakete. Beraz aurrak izan nahi balin badituzte, medikuntzaren teknikak lagunduz gero zerk trabatzen ditu. Larun batean, eguerdetik aintzena Miarritzeko itsasargian merkatu bat instalatuko dute besteak beste informazioa eskaintzeko. Hainbat animazioen ondotik martxa arratsaldeko 4etan abiatuko da, eta eguna Baionan antolaturiko ospakizunarekin bukatuko dute. Izurritearen murrizketak tarteko 2 urtez musikaren besta normaltasunez bizitzerik izan ez badugu ere, aurten bai ekainaren 21ean kaleak berriz estilo eta mota guztietako doinuz bete dira. Epaizka elkarteak antolatuta Courtney Barnett izan genuen entzungai, Australiako Courtney Barnett musikari ezagunaren ahizpa euskalduna. Gaur beraien doinuekin amaituko dugu saioa, bihar itzuliko gara gehiagorekin arratsaldeko 3:00, bien bitartean, izan ongi eta bihar arte.